desalojatu eta bota ostean, egun horietan izan ziren, bueno, errekalera hurbil izan ziren 7000 pertsona inguru, pertsona horietatik 80 pertsona baino gehiago izan ziren atxilotuak, hiru egun horietan, irailaren 21 eta 3ra auzoa bat setiaturik egon zen, eta bueno, 80 baino 80 atxilotu egun guru egon ziren, 103 mediku txosten daude, beraz 103 pertsona baino gehiago zaurituak izan ziren, hori horretaz era bat ziur gaude. Eta bueno, atxiloketa horietatik bueno, gorpi izango dira epaituak. 22 hilabeteko gartzela zigorra eskatzen diete desordena publikoko delitua egotzirik. Aurretik izan ditugun epaiketak ikusita, nik uste dut nahiko argi egongo dela bebai, zelan oraingoan ere poliziak ezurretan dabiltzan. Bueno, argi geratuko da, hamaiketan izango epaiketa, ondino epaiketa ez da hasi. Eta, a ber, gero bebai beste epaiketa batzuk izango dira, berondoago, Barikuan atxilotuak izan zirenen epaiketak, ez dut horitzen hori zenbat pertsona epaituko dituzten, ba ezagit, 10 pertsona nio gehiago uste dut epaituko izango dituztela, eta hauei, bueno, hauen gartzela zigorra, eskatzen dieten gartzela zigorra handiagoa da, izan ere aitariko bati, eta 10 hilabeteko gartzela zigorra eskatzen diote.